baina diferentzia der batekin. Kuanto, oso gustora gaudezu eskaini nahi dizuegun ekitaldi honekin, baino... Gustua, kuanto, baina hain ondo egin nahi dugu gure lana eta irakasleak ez dugu esango garela txispa handiena duguna. Bai, zer esan ez baldin badakigu, errumaniera zazteko esan dio Andereño Andreari, baina hori beste egun baterako utziko dugu. Orain, ekitaldiari hasiera emateko, 3. mailakoak antzerki polit bat eskainiko digute. Zein antzerki da, Andrea? Mireni laguntzen da antzerkiaren izenburua. Eta esan bezala, 3. mailakoak aterako dira. Aitzakiaren bat notak ez erakusteko. Zer nota euriko ote dituzu? Hala, horren postura jan eta eskolara. Kaixo, molduz eskolan entzizimela bari? Bai, biok. Eta zer modu zaratzate ba? Oso ondo. Bueno, lasai. Ekin dena probatuko duzu, mirariak eragiten dituzten buru hauek. Ama, edoz egin beharko ditugu. Beno, ni ordu biterritan geratuta nagoaran, eta banoa. Baina zer egin behar dugu liburu hauekin? Zer da hau! Eskolarako lagunak etorri dira eta... Bale, gero arte. Miren, zergatik zaude triste. Garnotak eta nolako dena planteatu zen zeuzkanak eta itxak biritzizik jango nahi. Neska, ez exageratuik zer usteren banik ere badira bat edo beste. Bat edo beste nik badirudan. Neuk ere esku batekin ezina kontatu. Juantxo eta zer buduzko mozak atera dituzu? Ez aldakin erantzuna ala, Juantxo gure ikastolako nagusia den notetan. Notetan agian bai, baino neskatan, ere kepaizazazean geratzen, Nahiago niken bat zeuen iregelan etorri den neskat doktore bat. Eta... Horixe ba, ire beharra zeukenak, eta irea ere baien, miren atzobiok berriketan ikusi zintuztedan. Zer usterek, iri neska bilatzen lagundu behar diagola, ala? Tratu bat egin gaudinagu. Nik lagunduko dinat gaiak nota hon bat egin gainitzen, eta ikneskan horrekin jarri behar. Nana harremanetan, zer iruditzen zain? Epa, horro graziko gure laguna, joan atzetik. Jo, hau da zoritzarra. Gure neska oso duit zerrien azkaltzeko gare. Ez ekiak zer ikusia du, alaba horrekin. Lasai emakumea, aterako duetan. Hemendik ekainera badua zehazetarako, gainera nantza. Beste gauza batzutan pentsatzeko dela ere bezaukan, txori batzuk ibiliko zitinen buruen bueltaka. Eta zer egingo zegoen ba emakumea? Horixe behar diagurai, eskolan izkibilu eta gainak txoriak buruan bueltaka. Aien, ne, ume horrekin ez jauka harrerarik aterako. Arantza, garain garaiko kontuk. Ikere edada horretan zer izan buruan. Alain mojatarako nintzen. Bai, majo, akordatzen nintzok garaiekin. Nola ikasten zira mutiak eskolako lehiaz dira makina bat ari zigortutak
gustatuko ditxot mutiekin hitz egiteatik. Hori, konturatzen ala izerrea pasatzen arien miren. Bai, arrazoia dauka konturatu gabenengoan. Pakean utzi beharko diogu, nahiko lan bazeuka bere buruarekin. Notak ikusitakoan pentsatuko dina gozerain. Beno, oraini ontzea garbitzera noa. Joan adio era eta lasaitu adi. Jose Cruz! Pronto gode jartzeko zer zeukanagu gaur. Hemen daukazu delen oso bat barru bilutzeko. Entako bat inekotzik? Beti berdin etxe honetan. Iso, bestela bi plataka jamarko ditu. Eta iagola dizu, bestela platera keruko dioteta. Gainerako, hemen daukazu hamburguesa. Zer, miren, honetan duzaldo karatzakeari? Hombre, eta hau konparatzenik. Jose Cruz, zer dago postrerako? Zora dengo ba, fruta duari gaben eska. Garmotak eman dizkigute eskolan. Ai, ze pasatzen da hor? Hortzikazo. Notariek non daude ba, ikusiko ditugu. Guatola noa notak atzera. Gurien dizkigute eman. Ebaluketak denok batera dukitzen dituzua. Nik atenik nire lagunari ikusi zeuna da boletin esku artean. Josizio, etor zaitez, hitz egin behar dugu eta. Bai zera, sekulako trumoio esan dugu. Hemen ni bakarri gaiatu naiz osorik. Zer izan duzu? Betiko kontuak, miren elkateak. Aitu, aitzen aldetu gurasoen guiak. Gogorrago egin behartzen jo, bestela ez du inoiz ikasiko. Igual laguntza pizka bat, maila zu beste aukera bat. Kaixoa, zu lagundu behar zeneko pixka bat. Txotxolari lagundu ez da. Motel, zurarra da. Horregatiba, arreba, lako. Ez kasurik ere egiten. Probatu ezazu, agian gaur zeu pixka bat egingo dizu. Ere badirela eta erru guztia ezin dela irakasleen. Ene, zuen ere nire seme kutxunaren handerik bezala zibar, altzare hitz egiten, besterik ez zaigu falta, ala kira, zer nahi duzu? Izango dugu baizen, batean dauzkazu laranjariek, hemengoak aldira. Biarro kilo eta jakin ezazu gaurberten ekarri dizkidatela Bizkaiatik espreski nire dendara laranja ekologikoak dira. Beraz inungo, fostatez eta peste, no esaten da horti. Pestizida, etxekondre, pestizida. Hori, bueno, gure artean Pepe dituko diogu badakizu familia artean bezala. Eguno.
Arantxa etorri ziren Aristizabaleko bi ogietan emango dizkizut. Tori puska bat, Arantxa, badakit asko gustatzen zaizula eta. Egunon, Arantxa. Zurekin hitz egin nahian enbilen zurala. Zertxo baita esan nahi dizut. Ez da zer gaberik, ikasketen martxa komentaritu nahi nizuke. Eta bentzetan argiok. Etortzeko auker izango bazenutela, zaiten dela hartuko nuke. Notak entregatu ez ditu etxean? Bai, esan baino zu ikusteko karakterik izan. Badakizu. Kaluko nintzaren kaneta. Bai, antzemat ez aizu, arrakaikoa, norreiara nora zoaz ba. Ez zara autoratu. Almaten gazteru batzen, ni urte betez arrastatu bat gau. Ega posesio, nire txeratxo guapa jartzeko esan zian. Majo, esan bat nire senadari, abezi kaiago, Besterik gara duzu? Ez, gaurkoz nahi gara. Aristizabaleko ogiarekin eta Bizkaiko laranjekin erabarmoinena jarri batu nire senarrarentzat. Ke majaztea nerino jatorra. Bai, bilerara joaten zaten nian esango digazu, maja den ala ez. 9,5 sentimo zurea. Zu betikoa, Ibarrako piterrak eskorrazkero horri, piparti kanta hartu datazkire maravilla. Doloz, berrik eta utxego eta mami hori. Jose Cruz, oraingo gai hau edut bat ditzen. Plus eta minus eta plus. Gontzalo de sartzen digun roiazua. Buruko kabla guztik erretzeko modukoa da. Jesus, neska, kableak ere bautzauzkan buruan. Kablek bakarrik ez, kablen gainean txoriak belituta eta... Kableak esan txoriak eta egin tokia minus eta plus horiei. Bai, guazen arira, nik ez dut entenditzen ardatz kortesiara. Ardatz zer? Kortesiara. Nire garaian kartesiarak ziren ba? Kortesiarrak edo kartesiarrak, igual dio. Bale. Beitu, gurutzeat egin behar duen vertikalari. Ordena esaten zaio. Y-koz adierazten da. Erditik gora balore positiboak ipintzen ditut. Plusak.
eta erditik behera balore negatiboak, minusak. Horizontalari absizia esaten zaio, ekisaz edo egizaz adierazten da. Hemen ere berdin, erditik eskubira balore positiboak, eta erditik ezkerrera balore negatiboak. Hori aldadena orain entenditzen dut. Lehenengo zenbakia absizan jartzen du, eta bigarrena ordenadan. 4 kuadrante zuen, goiko eskuikoa du lehenengo kuadrantea, goiko ezkerrekoa du bigarren kuadrantea, beko ezkerrekoa du hirugarren kuadrantea, eta beko eskuikoa du laugarren kuadrantea. Errezara, goian ariketak egiten hasiko naiz. Hori lanerako goganezka, horrela zigoagon hasieratik. Galdutan ebilen, eta maixuari ez nion, ez zeren entenditzen, zer egingo nuen ba? Kendu autokin dar hori eta erabion boligrafoari. Bale, ez zaitez horrela jarri. Aita, ze ordu da? 10:25. Jo, honezkero hasitako da. Zer hasita? Orain ere telebisiora joateko prest? Egia gobenkale hasita egongo da, guazte. Geldi hor biok, jogura janarte ez zarete mahaiti mugituko. Nik etzek nahat bat zer zeukan kulebro jorrek. Galdion, zer dokako? Miren! Zer? Etorri da segituan! Itxain nagoenean dago eta. Hor beharko duenena nintxarena ze honetan! Bukatu da gobenkale. Horixe bukatu dela pitxosezko gobenkale zuretzat. Aita, baino lenguan hobetzen ari naiz. Hobetzen? Nola nora? Bai, orain txekarriko dizut ezkeneko kontrola. Horiek lehengoak dira. Ekarri, ikusi bat dugu eta. Beitu zenoa eta atera ditudan. Mire, ezin dinartxin eztu nota hauek ideal direnik. Joatxok lagundu alde? Nik ez, niri ez ikasorik ere egiten. Ba, nolatan egin du honelako kamioa? Nolaiti lagunduta? Baina zeinek lagun ate? Ez, etxanetako ate. Beraz, badakizue, Jose Cruzek lagundu di. Jose Cruz! Bai, eskerrik asko. Zoratik. Ene, Jose Cruz, nola zaindu garrinak favorea. Aita, badakizu.